Ari da gizakirik gabeko kale batean, gizon bat beldurrez dabil, bere urratsak putzuen artean galtzen dira, ez dago beren norabidea, iragartzeko modurik, kaleko harriek mugara iritsi dira, gau ikaragarria da, iluna hutsa nostalgiarik gabea. Denbora batez, hiriko kaleetan, zehar ibiltzea izan da, bere helburu bakarra, bakarrik doa, bere baitan bilduta, bakarrik garaimingots baten iluntasunean, bere bizitza da, bere historioa da, oroitzapenak pilatzen dira. Bideok erretik desorientatuta, dabilen einean bideok erretik. Ezerketa inor ez duk eskatzen, bere begirada neon seinaletara aldatzen da. Agian hau da eskertxarreko arratsalde baten babesleku bakarra, bere gogoa fokatzen du, solapatik behera doan urak bustitzen du, txapela altxatuta harrera doktorea, bere helburura iristear dago. Barkamen eta anstura urte asko, maitasun galduenak frustrazio eta etsipenez eta mina da bere hariman sartuta, matxinatze dena lasaitasuna bilatzen duenean oroitzapenak bilatzen dira, bideokerrean desorientatuta, da bidean einean, bideokerrean. Erakusten du ezer geratzen ez zaigunean, errepiderantz abiatuta ezkerreko lehen bide gurutzean, kontsolamendua zaindu gumarik zerbitzatzen duen brandi bat izango da bere atxekabea, paretuko dituen arintzean. Tabernatik oso gertu, musika entzuten da, blues baten soinua da, helmu
mugara iristen ari da. Eskuotzekin gorputza euri etengabeak bustita. Oroitzapenak pilatzen dira, bideokerrean mugitu gabe da bilen einean. Bideokerrean, bai, bideokerrean.